Oierrin Urrieta naiz, Gasteiztarra, 25 urte bitut eta irakaslea naiz. Korrikako mezua idazteko gonbitea luzatu zidatenean unkitu egin nintzen, negarrez hasi nintzen, baina jarraian baiezkoa eman nuen. Uste dut demorarekin joan nintzela ulertzen zer suposatzen zuen horrek eta emozio desberdinak joan izan dira agertzen, baina arduratik, baina gogotik ere. AEK-aren sekreturik handiena gordetzea oso zaila izan da. Egia da alde batetik inork ez duela espero ni bezalako pertsona batek hau idaztea, baina zaila da gezurretan ibiltzea, bertsio desberdinak badarratzen saiatzea eta hainbeste hunkitzen zaituen zerbait ez kontatzea.